uste, lau talde egin ditugu eta lauetan uste hori atera dela da egonkortasuna. Sebastianen markatzasuna eman urte. Bat urte egonkortasun puntu bat. Eta hori baita lotuta epe luzeko bokazio batekin. Lortu den konfiantza aktoreen artean. Deskonfiantzatik konfiantzara. Epe luzeko prozesua da. Horrenik bere taldean ekotutakoa, koste de oportunidad. Horrein hau utziko balitz zer galduko genukeen, orkestraren lana. Hau da, egin den prozesua, ikerketa ekintza prozesu bat, orduan, unibertsitateen aldetik izan da, batez ere, arazo zehatz batzuei konponbideak bilatzen. Ikerketak eta mundu akademikoak hori landu du. Hirugarren puntuak da, markatuko dituzke, datorren urteetan zer. Eta horreko pausak jarraitu egiten nahi dena, bai aldunditik gora Eusko batez ere, hemen izan dute ordezkari batzuk, hori mailan hitzeko gobernantza hori lantzen. Eta gero baita ere, aldutik garapen agentzita, baina gero garapen agentzitan eta eskualdetan ere, Almiren Larreak lehen markatzezuna, gobernantza hori nola landu eskualde mailan. Cada una de las comarcas trabaja de manera diferente y con intensidad diferente con cada uno de los agentes que conforman esta red, que yo creo que todos estamos de acuerdo que esta red está compuesta como mínimo por los servicios sociales, de los centros de formación, de empresas del tercer sector del territorio, de las agencias de desarrollo, en algunos casos también incorporan al tejido empresarial, a las empresas dentro de esta red, otros en esta fase no. Pero yo creo que todos, estado de acuerdo, es que es fundamental que en esta red participe el ambiente, porque es un agente clave para que esto funcione. Y asimismo las empresas, y si no podemos hacer participar directamente a todas las empresas, sí representantes de las mismas, porque si estamos intentando mejorar la empleabilidad de colectivos en riesgos de exclusión, efectivamente habrá herramientas previas al empleo, pero si el objetivo final es el empleo, necesitamos conocer las necesidades de las empresas de nuestro territorio, que necesitamos colaboración interinstitucional. Además de las mesas comarcales, se necesita la colaboración interinstitucional para llevar este objetivo bien adelante. También que deberíamos tener una metodología compartida. No sé si a la línea de lo que hemos hecho con facilitadores y 4.0, pero que, bueno, yo creo que lo estamos haciendo, compartiendo qué es lo que estamos haciendo cada uno de nosotros en cada territorio y qué es lo que tendríamos que poner en marcha para mejorarlo, partiendo de un diagnóstico. Nik uste dut oso interesantia da klabe bat edo konzeptu bat aipatu dela, ez? Hor azken finean, etorkizunean elkarrekin pentsatzeko eta zerbitzu bat eskaintzeko gerturatu beharko luketela eragile guzti horiek ere, ez? Azken finean bakoitza bere katalogo propio batekin gerturatzeko, baizik eta etorkizuna danon artean definitzen duteko. Aipatu dira agian faltako liratekeela eta enpresen ordezkaritzak faltan botatzen direla edo ganbara bea ere, baina aldi berean gero aipatu da enpresa txikiak eta enpresa txiki eta ertain izan da helmuga, zenbait kasutan enpresa horiek ez dutela beraien interlokuzio bezala patronala edo eta enpresen arteko ordezkaritza hori bere ikusten eta zenbait kasutan garapen agentzia beraien gerturakoak ikusten dituzten. Bai guztiz ados geundena zala, azken finean enpresa txiki guztietan eta eskualde desberdinetan problematika denbora izan hori dute. Hemen teknikari maila ezberdinetako teknikari ikustia eta baita gero politikariok hemen ikusten duz eta argazki hau ja garrantzizkoa da. Azken baten gobernantza berri horren argazkia hau da. Politikari, teknikari, gero ezberdinetako teknikari, gero ezberdinetako teknikari elkarlanean aditzia. Guiden uste, gobernantza berri honen argazkia eboluzio bat ikusienik azkeneko bi urte horretan, ez? Deskonfiantzako toki baterikan, nivel baterikan, konfiantzazko maila batea pasatzen nahi garri ikutzen, ez? Gara uste, ekintzak dira azken baten konfiantzak sortzeitunak, ez? Egon diako berak, guri gabet egon goia, egon behar du baina baita, egon behar du, baina bai da beti helburu jakin batekin, eta uste, helburu oso garbila daukagula danok zein da, eta uste, modelu, gobernantza eredu berri hori
esatean hori aurrera eraman behar duela eta lan egitekoerak aldatzen.